askotan gozea pasatzen dute. Hori dela eta Aztegi ikastolako laguntza eskaini nahi diegu. Maiatzak 17an, atxaldean, gosearen aurkako lasterketan parte hartzea, gonbidatzen zaituztegu. Orduan zehar, gosea sufritzen duten pertsonak lagundu ditzazkegu, beraz, animatzen zaituzte, gosearen aurkako lasterketan parte hartzea. Animoa eta zorte hon! Lasterketaren bitartez herrialde eskasei Laguntza da gure asmoa. Ezinbestean Leoi titia. Maiatzaren 17an parte hartu gosearen aurkako lasterketan. Parte hartu gosearen aurkako lasterketan. Animatu!